Irati, Igartza saria irabazi zenuen Herriak ez du barkatuko eleberria idazteko eta elkarrekin plazaratu duzu, izenburua oso gogorra da. Hasieratik zenuen pentsatuta ala izango zala? Bai, eta flash moduko bat izan zen, harrapatu egin nion eta heldu egin nion, ez? Eta jakinda urtebeteko prozesuan sor zitezkela beste aukera batzuk, beste amu batzuk, honi heldu nion, gerora sortu ziren beste bizpahiru aukera, baina oso neureganatua nuen eta horri heldu nion. Azkenean, ez dakit oso kontziente nintzen, eragin zezakela gero irakurlearengan, izenburua delako liburuaren aurkezpen, lehen aurkezpen aurpegi hori, ez? Eta orain badakit jakin eragina izan duela irakurle askorengan, baina hori ere gustoko dut, ez? Aurre juzguak izaten ditugu, axaletik jokatzen dugu askotan, mamie ezagutu gabe hartzen ditugu zenbait jarrera, eta uste horiek haustekoak direla, eta hau ere badalegin bat hori hausteko. Irakurle askorentzat iragan hurbilera bidaia egitea bezala izango da, eta gaztentzat ordea ezagutu ez duten leku batera eraman dituzu. Zeuri zer gertatu zaizu, halakoren bat? Interesa handia dut hortan, irakurlea bere oroitzapenetara eramate horretan, emozioetatik eta sentimendutik, implikaziotik, ez implikazio horretatik irakurlea eraman nahi dut bere oroitzapen horietara, eta bestetik interesa handia dut ere zenion bezala gazteengan, ezagutu ez duten eta entzuten ari ez diren oso hurbileko, oso gertuko errealitate bat eskura jartzeko interesa, eskura jarri, ezagutu, eztabaidatu, honek zertarako balio diezaguken aztertu. Niri bi zentzutan harrapatzen hau, batetik nik ere baitu neure oroitzapenak gu alaxe jaio ginen, giro bidegabe honetan, hartan, eta alde batetik nik neuk ere egin dutarik eta oroitzapen hori heltzeko, eta bestetik badi joakigun sentipen horretatik ere hiltzatu nahi nuen, etorkizunera begira, hiltzatu, patxadan, eser gaitezen, esandako, aztertzeko, eztabaidatzeko eta solasteko, urtetan eta urtean izan ditugun isilune horiek hausteko. Baina aurretik irakurlea jabetuko da berari gertatutakoa, aita hil ondoren ikasketak utzi behar izan zituela, alde egin behar izan zuela, baina era berean pixkanaka hurbiltzen joaten da. Bai, Euskal Herria oianarena ere bada, ies egiten du ezinbestean, arnaz bila, akaso ez horre oso kontziente horren bila doalako, baina behar du bere kokalekua, eta hemen bere alako horretan behintzat ez du topatzen, denboralditxo bat egiten du batean, denboralditxo bat egiten du bestean, eta azkenean horrekin hautsi eta seme hartuta Euskal Herrira itzultzen da. Horregatik Euskal Herria oianarena ere badelako, eta oianak berak ere Euskal Herriarena izan nahi duelako, eta hortik eraiki nahi duelako. Liburu honetan gai zentral bat baldin badago hori minarena da. Eta mina adierazita maila ezberdinetan, adierazpen ezberdinetan eta personaia ezberdinetan baitare. Adibidez, Carmen bere lagunak ere badauka bere min propioa, ezberdina dena. Bai, eta zailtasuna ditu bere burua kokatzeko, hiltzaile baten alaba da, eta bada gai bat askotan izan dedana eta askotan izaten dedana buruan bueltaka, ze gertatzen den hiltzaileekin bai, baina hiltzaileen seme-alabekin, hiltzaileen ama-aitekin eta hiltzaileen inguruarekin, eta kasu honetan Carmenek badu bere mina, badarama bere iragana, berari lotua minetik, sufrimendutik, Oianak badu berea, Martinek badu berea, Mirenek badu berea, Edurnek, Luziok, mina bakoitzarena da, eta bakoitzak du mina bizitzeko bere modua, eta hori oso errespetagarria da. Kontua da,
sufrimendu horretan oso lotuak daudela, ez? Eta sufrimendua ezin daitekela izan bereizgarria eta ezin daitekela izan konpentsatua eta sufrimenduari begiratzen ikasi behar diogula, batez ere kanpotik, ez? Gakoetako bat ere hor dago apelazio horretan, ez? Irakurleari ze gertatzen den, pertsonaia horien guztien inguruarekin ze gertatzen den herri horrekin, ez? Gure erantzunkizunarekin eta gure ardurarekin min eta sufrimendu horren aurrean. Kaixo, Bentura dut izena, eta gaur ekarri ditudan liburuak, liburuskak, nolabait errateko, dira bi fanzin, Trenza Roja. Trenza Roja Josune de Goñik eta Ines Martinezek idatzitakoak dira, eta lotuta daude. Niretzat oso xumeak eta hunkigarriak dira, gaixotasunari buruz hitz egiten delako. Eta islatzen da nola bizitzen den mundu hontan minarekin. Haiek bi pertsona gaixo dira eta bi pertsona idazle dira. Eta orduan elkartu ziren halako fanzinak sortzeko. Batak bertzen fanzinean idazten ditu 4 olerki, eta orduan horrexegatik lotura hori oso nabaria geratzen den. Baina naiz eta gaixo eta mina sentitu, gaixotasuna barneratu edo gaixo izan eta mina sentitu, ez dira bat ere ezkorrak eta minatik argira eramanen gaituzte. Noaingo Zentzumenen parkean aurkitzen gara elkarrizketa hau egiten ari garen momentu honetan, eta galdetu nahi nizun batzutan zentzumenei entzun behar ote zaien eta baita sentimenduei ondoren hizketan hasteko, ez alako erresa hitzetan jartzea guzti hori, gertatutako guzti hori. Bai, uste dut kasu gehiago egin beharko geniekela, ez? Askotan harresia jartzen dizkigu harremanei eta harresia jartzen dizkigu ere zentzumenei, sentimenduei, emozioei, aurretik jartzen ditugulako alderdikeriak, aurretik jartzen ditugulako askotan zentzugabea diren arrazoiak, politiko gaizki deituak, ez? Esango nukenik, eta horrek sekulako arrakalak sortzen ditu, eta horrek galerazten digu parean dugun hori ezagutzea, parean dugun hortara hurbiltzea, eta uste hurbilketa horietan zentzumenak aktibatu egingo genituzkela oso erraz, eta zentzumenak aktibatzen ditugun momentuan beste zubi batzuk eraiki daitezkela, eta geure buruak harrituko genituzkela batetik eta bestetik zer eraikitzeko gai garen ulertuta edo, ez? Eta horri bide eman beharko geniokela. Zenbatetan esaten duzu eleberrian begirik gabeko aurpegiak dauzkazue? Bai, oiana bila dabil. Minaren irudikepenaren bila, ez? Berak marraztu egiten du, marraztea du maite, eta jakin nahi du nola irudikatu min hori, eta jakin nahi du bestek ere bere aurpegian zer ikusten duten, eta jakin nahi du mina sentitzen duten beste pertsonen aurpegiek berearen antzik izan dezaketen edo ez. Begiak falta dira, begiek ikusi egiten dute, eta ez du lertzen ikusten den horren aurrean nola ez den mundua beste modu batera mugitzen, ez? Bai, joku asko eman diot begiari, ikusgarritasunari, sentsazio ere izan dezaketelako pertsonaia hauek ikusezinak diren sentsazio, ez? Eta asko hitz egiten da min hori dutenen begiez, eta zeharka horri utzi nahiko nuke min horri begiratzen dioten begien kontua. Beste hausnarketa bat da hain zuzen hutsunez beteta gaudela, hutsuneak ez dira estali behar, baizik eta hausnarketa egin behar dela horren inguruan. Bai, lehenengo konturatu behar gara hutsuneak daudela, ez? Hoiek landu ahal izateko eta bete ahal izateko. Arriskua da bestaldera begiratzea edo hutsune horiek daudela konturatzerakoan min ematea horrek ere, ez? Hutsune horiek min ematen digute, beraz bestaldera begiratuko dugu edo estali egingo ditugu, egongo ez palira bezala lasaiago bizi gaitezen, ez?
eta uste dut hori ez dela bidea. Desoroso sentitu behar gara, autokritika egin behar dugu, nahi badugu etorkizuna iragana baina hobea izatea, ez? Eta hortarako konturatu behar gara hutsune horiez, hurbildu behar gara hutsune horietara, eta estali gabe landu egin behar dugu denon artean, hutsune horiekin zer egin, ez? Eraldatu, baina hor daudela onartuta. Santi antropologoa eta Katxi bere alabatxoak Oiana bere mamuen aurrean jartzera behartzen duten nolabait esateko. Bai, eta beharrezkoak dira hoiek, ez? Naiz eta min ematen diguten, naiz eta desorekatzen gaituzten, ziur aski Oiana oso eskertua egongo da Xantiri, oso eskertua egongo da Katxi alabari, trantze horretan jartzeatik, ez? Oianak ustez lortua zuen oreka bat, bere eguneroko bizitzan, eta batez ere Xanti eta Katxi etorri dira oreka hori desorekatzera eta mamu horiek begien aurrean jartzera. Trantze horiek esango nuke gogorrak, oso gogorrak diren arren, beharrezkoak direla, ez? Bizi berritzeko eta erabat suntsitua daukagune bizitza bat eraikitzen hasteko, ez? Eta Oianak behar du eta Oianari zor diogu, edonori zor diogun bezala eraikitze aukera hori, ez? Nafarroako gobernuan bizikidetza arloan egiten duzu lan horrek tresnak eman dizkizu lan hau egiteko, eta Santiren personajea zure alterregoa dela esan daiteke? Ez, zoritxarrez ez dute halako aukera ederrik lantzeko modurik izan, ez? Gertuan izan ditut zenbait esperientziren aditzerak, eta hortik sortu dira zenbait ideia. Lagundu dit, baina uste dut oso neretik aritu naizela, oso nere emozioetatik, oso nere oroitzapenetatik, oso nere bizipenetatik, eta kaso azken 3 urte eta erdiko lanak lagundu dit emozio horiek pixkate borobiltzen, oroitzapen horiek pixkate zentratzen, baina bada lan bat oso neurea sentitzen dena ofizioaz, azken urtetan egokitu zaian ofizioaz harago.